Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Arratsaldeon guzti hori. Ongi etorri Urrategiko amaren egunean, arratsaldez parrokian egiten dugun ospakizun honetara. Egunari amaiera eman nahi diogu. Andre Mariari agurra kantatuz. Esker honezko ospakizuna dugu. Mariak laguntzen digu Jesusengan sinisten, bera izan zelako lehen fededuna. Horregatik da gure herrian gizaldiz gizaldi fedearen zerbitzari eta erromez geran guztiontzat bide lagun. Hasi gaitez beraz abestuaz bendezioz beterik. Bendezio beterik Virginia Marandi biziro laiturik batos dano kandi. Bendecios beterik Virginia Marandi biziro laiturik gatos dano kandi. Bendecios beterik Marandi Bendecios beterik Virginia Marandi biziro laiturik gatos dano kandi. Gatos danok andi, gatos danok andi. Orai apartatzen Marandi honetxe bihotzea ematen digu min. Gure amarandi honetxe bihotzean ematen digu min.
ahaztuko gurekin, ondo portatutzen bagera berekin. Añadió esta la ahaztuko gurekin, ondo portatutzen bagera berekin. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitza zuri jauna. Adi hartan Maria mendialdera joan zen, Judeako herri batera eta Zakaria zenean sartu, eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko frutua. Nondik nere jaunaren ama nigana etortzea. Zure agurra nere belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak pose sabelea. Zorionekoa zu sinisteu dezulako, beteko baidu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, haundi esten du nere animak jauna, pozaren pozez daukat nere barruna, jainkoa bai da nere salbamena, ikusi bai du mirabe honen ezereztasuna. Doatzu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek, haundiak egin bai dizkit algustiduna, santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi, beldur diotenen gana. Bere besoaren indarra erabili du, buruarroak suntzitu ditu. Bota ditu beren aulkitik haundizkiak, eta gora jaso ditu ezerezak. Ondasunez bete ditu goze zeudenak, eta eskutsik bidali asko zutenak. Bere gain hartu du Israel, bere morroia, errukia gogora zaiola. Gure gurasoei alazien itzemana, Abrahami eta ondoren goi betiko esana. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Beraz, agurra, Isabelek Mariak Isabeli egindako agur kantua, fedearen kantua, jangoikoaren salbamenaren kantua, guk ere agurrean hoixe bera kantatzen dugu. Gaur urrategiko Andre Mariaren oroimenak, kristau famili bakar baten zenide bezala eta herri bereko seme alaba bezala elkartu gaitu gaur han urrategi. Eta hoixe azpimarratu dut nikan, ez da. Zenide elkartasuna da jainkoaren hitzak evangelioak.
Jesusengan sinisteak. Gugan eragiten duen lehen frutua, zenide elkartasuna. Hortarako, ez da inerresa, ez da, zenide elkartasuna. Ez da inerresa, hortarako apaltasuna eta bata besteari errespetuz entzutea eskatzen du. Maria berak, bere kantu hortan, salbamenaren kantuan, esaten duen bezala, buru arroak zuntzitu ditu, bota ditu, beren aulkitik handizkiak, eta gora jaso ditu ezerezak. Horrek esan nahi du, milak eta errukitsuak direla elkartasun eta pake egile. Beraz, jaunak, Andre Mariaren laguntzaz, egin gaitzara elkartasun horren eragile, pake horren egile. Udara ona pasa, atsedena hartu, isiltasunari eta otoitzari ere toki eginez. Horrela, eraberrituta, udara pasa dezagun. Alabedi. Zutik orain Ama Birjinari eskari otoitzak egingo dizkiogu. Urrategiko ama, bedenka eta zaindu Azkoitiko herria. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabelko frutua, Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko orduan. Amen. Urrategiko ama, bedenkatu gure munduko pakearen alde egiten diren alegin guztiak. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabelko frutua, Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko orduan. Amen. Urrategiko ama, gure parrokia eraberritzeko egin nahi ditugun ahaleginetan, izan zaitez beti gure bide lagun. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabelko frutua, Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko orduan. Amen. Aintza aitari, semeari eta Espiritu Santuari, hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Abez dezagun orain bada. Agur, urrategiko ama. Agur, urrategiko Virginia Maria, ona hemen aurrean, Azkoitiko herria. Agur, urrategiko Virginia Maria, ona hemen aurrean, Azkoitiko herria. Zure maitatzale arte angoitia
zure amorez usteko bizia zure maitatzale arte angoitia zure amores usteko bizia osi etorri gera ama Dios bera gure Dios tani mazuri ez gehitzera bada fede sarturi zure zure bitarte zerurako gera bada fede sarturi zure zure bitartez zerurako gera so Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztiduna aitak eta semeak eta Espiritu Santuak Amen. Zoazte jaunaren pakean Eskerrak jainkoaren eta eguna pozik amaitu.